10 kantaz osaturiko disko bat da, akaso aurreko disko baino pixka bat musika aldetik kontundentegoa edo rockeroa, esango genuke akaso. Eta pixka bat, talde goain arte indunan estilon, letra zorrotxia marrak, musikare bizie, bertxotan iteko beste modu bat eta 10 kantu polit esango genuke. Rockerogoa esan ez du, baina esan barra dago, bertso rock estilo deigarrien referentea dela, 2013ko bertso saio berezi baten jaiotako proiektua baita. Bai, hemen Aitzolda Iñaki izan zien, bertso hartan Zekrisin parodia bat egin zuena, eta handik abituta, beak zerbait iteko gogoa baita jendea galdezka eskez, egin zuen horren jarraipenan eske, eta asunti bulta bat eman zien, bere letra bat zeuzkean, musika bi bat zeukin, elkartzen hasi ginen, eta pixkat hortik abitu zen, gaur hemen dauken proiektu edo taldeu. Bertso musikatuekin zer ikusi duen proiektu honen muina hitzak dira, hitzak garrantzitsuak benetan. Bai, bertso musikatuk dio, baina aldi beren kantak. Ez da soilik bertso batzuk egin eta horiri laguntzeko melodia bat jartzea, azkenen 10 kanta die, kantak egitez arduratzen gara, nahiz eta berezitasun hori daukeun, letrak bertsoak edo bertso moldeta egokitutako hitzek diela. Bai askotan abia puntu bertsoa dela, letra dalako, baina azkenen ez gara konformatzen kantu batekin gustuak gelditu arte. Gure Heroiak izeneko diska kalean, eta esan barra dago, uda honetan, pasatako udan, Bonberenean grabatutako diskoa dela. Bai, opari galante intziguen, gaur hemen Bonberenean joko dugu, baina uztailen bertan behien zigilukin diskoa ateatzeko aukera eman ziguen, da guzelako talde hasiberrientzat, beste askontzat bezala, sekulako trampoline, behintzat sekulako babesa da, azkenen 1000 gauzatan laguntzi zuelako, eta 11 zabaldu orduan oso eskertuta, eta halako tokin beharra aldarrikatzeko gogokin bai. Pentsatzen dut gustua galdituko zinetela azken emaitzarekin, ez? Lan honen azken emaitzarekin. Bai, egia esan bai ez, Aitzolek esan duen bezala dana laguntza izan da, bai diskon grabaketa prozesun bertan, bai esatean ez, talde bat bere soinu bilatzen hortan dare, txapek asko laundu ju, eta egia esan soinu aldetik ni uste disko oso goa gehatu gara, disko borobilago aurrekoa baino, eta alde hortatik oso gustatu da. Gaurkoan Tolosan izango da emanaldia, datozen emanaldiak nun izango dira, aurkezpen bira hau nondik izango da, nondik ibiliko zate? Bai, gaur Tolosan, gero datorren ostiralen Azpeitin, azaron 6en Elorrio, gero 20en Donostin dokan, eta horti aurrea 27 Anoeta eta 28 Orion. Eta Durangoko azokan hau txenean aste artea 8 uste dela. Alare jarriko ditugu datak apuntatu nahi ditu nantzako.